Pasaden ostiralean, jakin genuen moduan, Asier Karrera, Voltio, Etxarriko presoa, espetxera itzularazi dute. Ezarritako hirugarren gradua atzera bota diotelako. Beste behin ere, horretarako ardura eta beharrezko informazioa duten espetxe tratamenduetako batzordeen erabakiaren aurka egin du Audientzia Nazionala. Asierrek garatu beharreko espetxe ibilbidea eta hortaz etxerako bidea oztopatu. Espetxe politikaren baitan aldaketak eman eta urruntze politikarekin amaitzeko urratsak ematen ari garen honetan, Fiskaltzak, Audientzia Nazionalaren laguntzak, legedia arruntaren ezarpenaren aurrean eta etxeratze prozesuaren aurrean oztopoak jartzen jarraitzen du. Eta berriz ere, herri honek behar dituen konponbiderako eta elkarbizitzarako bide horretan oztopoak jartzen ditu. Gaur hemen batu gara egoera hau eta Fiskaltzaren eta Audientzia Nazionalaren jarrera salatzeko. Baita, Asierrek etxean behar lukeela argi adierazteko. Legeak ezarritako bideari oztopoak jartzeko jarrera hau iraganeko egoerara itzultzeko nahiarekin baino ezin dugu lotu. Halakorik ezin baita bestelakoan ulertu. Izugarria da 2023. Urtean oraindik mendekuan eta gorrotoan oinarritutako jarrarekin jarraitzea. Baina guk argi dugu, guk elkarbizitza eraiki nahi dugu eta horretarako konponbidean jarri behar ditugu oraindik orain mantentzen diren sufrimendu egoerak. Horrek euskal presoak etxerako bidean jarri behar ditugula esan nahi du. Eta hori guztion artean egin behar dugu. Horrelako gertakarien aurrean, salbuespenezko espetxe politika behin betiko zamaitzea nahi dugunok, elkarlanean aritu behar dugu. Hori delako erantzunik eraginkorrena. Horregatik, datorren ostiralean, otsailaren 24an, arratsaldeko 7:30etan, Etxarriaren atzen, gradu erregresiorik ez, Asier Etxera leloarekin ospatuko den eskualde mailako manifestaziora, deitu nahi ditugu sakandarrak. Etxerako bidean oztoporik ez. Luis, Popi, Unai, Asier eta beste guztiak etxera. Eskerrik asko denoi.